Lortu aldituzue sentsorearen datuak, eta hala bada, baldakizue hoiek interpretatzen telefono mugikorraren bidez. Horrela ez bada, ikusi prestatu dugun bideoa. Datuen irakurketa egiteko, lehenik eta behin argiaren sentsorea jarriko dugu. Ondoren, aplikazioak datuak hartu arte itxarongo dugu. Segundu batzuk baino ez. Gure kasuan, 130 luxeko balorearekin hasiko gara. Zuen kasuan bestelako datuak izango dira. Argi iturri desberdinarekin probatuko baituzue. Hala ere, ikusiko duzue gure kasuan bezala denbora gutxi behar duela informazioa jaso eta horrekin plataforman bertan kurba bat egiteko. Orain, gauza txiki bat probatuko dugu. Sentsorearen gainean esku bat jarri, horrela ikusiko duzue balorea jaitsi eta zerora ere iristen dela. Eskua kendu eta ikusiko duzue berriro argia neurtzen hasiko dela. Argiturri handiago batera joan da, esaterako leiho batera, datuak izugarri igotzen dira. Azken finean, argi gehiago, datu altuagoak eta alderantziz. Hori izan behar dugu gogoan. Gustatu altzaizue esperimentua. Ez alda polita argia neurtzea. Eta edozein galdera baldin baduzue, zuen ikaskidei galdetu edo webgunea begiratu. Ondo izan eta laster arte.